Tourette sindromea trastorno neurologiko bat da, bere ezaugarri nagusina tikak dira. Tikak motoreak eta fonikoak dira, eta gero, beste trastorno batzuk ere dijoazte lotuta batzutan, adibidez TOC, depresioa, ansiedadea eta hiperaktibidadea. Kronikoa da, ez da sendatzen, baina bizitza normala egin dezake gure sindromea daukana, pixka laguntzarekin. Gaur hola, eseitan hau modun, enitzanengo hain dela 20 urte, ezinezkoa zan. Nire kasua oso larria izan zen, oso tik fuertek eta latzak eukin nitun, eta ordu nik erabaki nuen kontrolatu nahi nitula. Oso zaila izan arren, gaur egun nahiko kontrolatuta dauketa asuntoak, baina nire kasun ni oso mutil ansiosoa naiz txiki-txikitatik, eta gaur egun segurazki horrek dauke eragina handiguan ere eguneroko bizitzan. Batzutan behar da zerbait pixkat laguntzeko, medikazio baino ez dago konkretua. Eta netzako oso importantea da tratamentu psikologiko bat pixkat onartzeko. Lagun batzuekin junitzen zinea, zen euskanik 12-13 urte, eta orduan nik neukan tik foniko bat oso potentea. Zine hasi zen, pelikula jarri zuten, eta nik ezin nun geldion, eta gainea zenitzen ere tik fonikoekin, eta hainbeste kexatu zen jendea, pelikula gelditu intzuela. Eta Jesukriston bronkakin kalea bialdu ninduten, imaginatu. Etxeak horrika, negarrez. Oso sindrome zaila da ume batentzako, ze azkenen tik guzti hauek ezin dituzu kontrolatu. Nire gomendia beti da ez utzi gauzak iten. Lagunak euki, kaleatera, kirola egin, oso garrantzitsua dala, parra egin, eta gero gurasoei beti erresa da ume esatea aizu kontrolatu pixkat. Horrek ez du balio, azkenen semea olakoa da, errespetatu behar dala. Familia berri bat etortzen danen, pixkat babestuta sentitzea, ez da hola bakarrik, eta jende gehiago da hola, eta hori da gutzako importantena. Kontaktatu nun eta netzako izan zen bombazo bat, egia esan, ni bezalako jendea ezautzea, bat zu baino 15 urte gehiagoki, edo bat potolog izena txikia handia berdin du, azkenen sindromeak eramate zaitu situazio berdineta, ez? Eta hori netzako izan zen oso potentea, oso onuragarria. Maila informatiboak jartzen ditugu, bazkariak ere antolatzen ditugu, bai dirua lortzeko eta baita Tourette sindromea gizartean jakinarazteko. Nire familiko jende guztiak edo nire talde lagunak gaur egun ez dira kontuatzen nik noiz egiten dituten tikak edo ez, behientzako da oso gauza normala. Eskala txikian gu nahi deuna da soziedade guztiak hola normaltasun horrekin hartzea, ez? Azkenen ez da erreza bat ere, baino bidea hori da, hori argi dago.